Kaixo, bideo honetan lotura ionikoa azalduko dugu. Naturan, elementu kimiko guztiak kombinatuta daude, gaz geldoak izan ezik. Zer dela eta? Gaz geldoek konfigurazio elektronikoa berezia dute. Ikusten dugunez, gaz geldoek konfigurazio elektronikoaren bukaeran 8 elektroi dituzte helioak izan ezik. Gainontzeko elementuak kombinatzen dira konfigurazio elektroniko hori lortzeko. Horretarako elektroiak galtzen, bereganatzen edo partekatzen dituzte. Konfigurazio elektroniko honek oktetoaren egitura du izena. Hona hemen adibide batzuk. Hemen dakagu lituaren konfigurazio elektronikoa. Ikusten dugunez, konfigurazio elektronikoaren bukaeran bi S bat dauka. Elektroi hori, hemen dagoena, galtzen badu, helioaren konfigurazio elektronikoa lortuko du. Horrezegatik litioa kombinatzen denean, elektroi hori galtzen du. Hemen beste adibide bat, sodioa. Sodioaren konfigurazio elektronikoaren bukaeran 3 S bat dauka. Eta elektroi hori galtzen badu neonaren konfigurazio elektronikoa lortuko du. Horrezegatik sodioa kombinatzen denean elektroi hori galtzen du. Hemen beste adibide bat. Fluora. Fluoraren konfigurazio elektronikoaren bukaeran 2P5 ikusten dugu. Beraz, bere garantzen badu elektroi bat, neonaren konfigurazio elektronikoa lortuko du. Horrezegatik fluora kombinatzen denean, elektroi bat bere ganatuko du eta horrela gaz geldoaren konfigurazio elektronikoa lortuko du. Eta azken adibidea, kloroa. Kloroaren konfigurazio elektronikoaren bukaeran ikusten dugu 5 elektroi dituela. Baina 6 elektroi gehienez sartu aldira P orbitaletan. Beraz, kloroa bere ganatzen badu beste elektroi bat, P orbitalak beteta edukiko ditu eta argon elementu kimikoaren konfigurazio elektronikoa lortuko du. Horrezegatik kloroa kombinatzen denean, elektroi bat bere ganatzeko joera du. Eta horrela, argon gaz geldoaren konfigurazio elektronikoa lortuko du. Animazio honetan ikusiko dugu nola sortzen den lotura ionikoa sodioa eta kloroa kombinatzen direnean. Sodio atomoak azken geruzan elektroi bat dauka, eta horrekoan 8. Sodioa kombinatzen denean, azken geruzako elektroia galtzen du, eta 8 elektroi duen aurreko geruza, azken geruza bihurtzen da. Elektroi hori galtzean, sodio atomoa katioi bihurtzen da, eta neonaren konfigurazio elektronikoa lortzen du. Kloro atomoak 7 elektroi dauzka bere azken geruza. Kloroa kombinatzen denean, elektroi bat bere ganatzen du, eta azken geruzan 8 elektroi edukitzea lortzen du. Elektroi hori bere ganatzean, kloro atomoa anioi bihurtzen da, eta argonaren konfigurazio elektronikoa lortzen du. Sodioa eta kloroa kombinatzen direnean, sodio atomoak elektroi galtzen du, eta kloro atomoak elektroi hori bere ganatzen du. Biak ioi bihurtzen dira eta biek lortzen dute gaz geldoaren konfigurazio elektronikoa. Sortutako ioiek elkar erakartzen dute, sinu kontrako karga elektrikoak edukitzeagatik. Erakartze indarra oso handia da eta norabide guztietara eragina du. Erakartze indar horren eraginagatik, ioiak oso hurbil kokatzen dira eta leku finkoetan daude. Kristal sarea egitura zabaltzen da.
ioi guztietara, eta kristal ionikoa eratzen da. Maila mikroskopikoan begi hutsez ezin dugu ikusi kristal egitura, baina gatz pikorrak mikroskopoan jartzen badugu, kristal egitura antzematen da. Hori izan da, lotura ionikoa. Gero arte!